Bederatzi herrialdetako 158 kubo jokalari errekorrak hausten eta 18 kategorietan titulu nazionalak lortzen saiatuko dira ostiral honetan Speed Eskubinen. Publikoa streamingen sartu ahalko da edo errondetara bertaratu, ginkana batean parte hartu, modalitate bitxietan lehiatu eta buru hausgarriak erosi. Herritarrek politika publikoetan parte hartzeko tresna berriak izanen dituzte. Foru exekutiboak parte hartze demokratikoaren foru lege proiektua onartu du bileran. Patxi Buldainen Maixu Bakartiaren amezkizunak erakusketaren aurkezpena eginda goizean Kondestable jauregian. Marabillas gaztetxea, uste arriskoan egon daiteke berriro. Fokatuz argazki lehiaketak hiriaren begirada personalak sarituko ditu eta 2019ko udal egutegia irudizkatuko duten argazkiak aukeratuko. Interesdunek urriaren 31 arte aurkez ditzakete argitara gabeko 3 argazki gehienez ere. Eiza jardunaldiak urriaren 12tik azaroaren 30 ospatuko dituzte. Bederatzi jatetxe parte hartuko dute Baztan Bidasoa Turismo Elkargoak antolatutako 26. edizioan. Arras Baztan marka Elizondon aurkeztu dute. Baztango udalak bertako eragile ekonomiko, kultural eta gizarte eragilekin batera sortutako nortasun marka da, fundazio batek kudeatuko duena. Arratsaldeon, goazen urriaren 11ko titularrekin. Bihar ostiralarekin bederatzi herrialdeko 158 kubo jokalari errekorrak hausten eta 18 kategoriatan titulo nazionalak lortzen saiatuko dira kubik kuboen txapelketa nazionalean. Publikoak streamingen bidez jarraitu ahalko du edo errondetara gerturatu. Ginkana batetan parte hartzeko aukera ere izango du publikoak, modalitate bitxietan lehiatu eta buru hausgarriak erostearekin batera. Asteburu honetan Speed Eskubinen Espainiako 15. txapelketa egingo da. Rubiken kubori lotutako lehiaketa modalitate bat askoz buru hausgarri sekuentzial gehiago eta kontinente ezberdinetan urtetan zehar sortutako hainbat modalitate barne hartzen dituena. Topaketa urriaren 12, 13 eta 14 izango da, Iruñeko Labrit pilota lekuan eta sarrera doan zein librea izango da. 158 personak eman dute izena aurreikusitako 18 lehiaketa modalitetatako batean, edo gehiagotan. Kuboaren munduko elkarteak erregulatuta dituen guztiak dira 8 horiek hain zuzen. Izena eman dutenen artean badira nazioko eta nazioarteko kubo jokalaririk onenetako batzuk. Ekitaldia aurkeztu du Iruñako udaleko komunitate garapeneko zinegotzi ordezkari Ester Kremaesek Rubik kuboren Espainiako elkarteko kide Julen Simon Iriarterekin batera. Ekitaldi horretan, txapelketa egunak 9 gaueko 9 izango direla azaldu dute eta halaber topaketa errondekin batera publikoari zuzendutako beste debaldezko jarduera batzuk ere egingo direla. Sari banaketa igandean izango da arratsaldeko 5:00. Adibidez, ofizial ez diren 8 kategoriatan ere parte hartzeko gune badago aurreikusita. Kuboaren piezak fisikoki muntatzea, osatu aurretik, kuboa ahozko aginduak betez osatzea eta bar. Horrez gain, ginkana badago programatuta zeinak parte hartzaileen kurrikulunei buruzko frogak baititu. Baita buru hausgarri berexiak saltzeko gune bat eta kuboz osatutako horma irudi handi bat ere. Ezin egunetan joan ezin direnentzat edo txapelketa Speed Eskubinaren munduko esatari profesionalek komentatuta ikusi nahi dutenentzat jardunaldiak zuzenean emango dira streamingen Twitchen bidez. Txapelketa urtero egiten da eta Rubik kuboren Espainiako elkarteak urtean antolatzen dituen ekitaldi handienetako bat da. Koruñan 2008an egindakoaren ondoren, hamarkada honetan iparraldeko zonaldean gauzatzen den lehena da. 158 parte hartzailek eman dute izena, horietako 188 ez du lehen aldiz parte hartzen topaketa ofizial batean. Izena eman dutenen artean bederatzi herrialdetako parte hartzaileak daude. Espainia, Maroko, Herbehereak, Peru, Austria, Alemania, Hungaria, Polonia eta Frantzia. Edizio honetan 17 emakumek eman dute izena. Parte hartzaileen 11% dira.
18 kategoriatako topaketa baztertzaileak ostiral, larunbata eta igandean banatuko dira eta gutxienez 2 klasifikazio erronda izango dira kategoriako. Ohikoa denez eskatuena 3x3x3 kubo klasikoarena izan da. 154 lagunek eman baitute izena. Eta jarraian 2x2x2 modalitatean 127 eskatuta, eta piramixena 113. Berriro, eskari gutxien 5x5x5 itxumustuka kategorian daude. 10 lagunek emandu izena. Itxumustukako lau modalitateen guztira 85 izen emate pilatzen direla nabarmendu behar badugu ere, izena eman duten 158 horietako 2 bakarrik eman dute izena txapelketako kategoria guztietan. Izen horien artean Espainiako kubo jokalari onenetako batzuk daude eta nazioarteko jokalariren bat ere bai. Adibidez, kuboa itxumustuka kategorian Europako txapeldunorde Arthur Garzinek zein Europako 3. den Berta Garziak hartuko dute parte. Eskuarre bat modalitatean Europako txapeldunorde den Javier López ere izango da bertan. Baita txapelketa irabazteko gogokoena dena ere, Carlos Méndez. Rubik kuboan 4 aldiz Espainiako txapeldun eta 2x2 kuboan Europako txapeldun 2014an. Ohikoa da halako hitzordutan nazio rekord asko haustea. Kategoria bakoitzeko garailei emango zaizkien sarien artean hauek daude. Dominak txapelketaren logotipoa duten kristalezko trofeoak eta dagokion modalitatean Espainiako aurtengo garaile izanaren ziurtagiri diren diplomak. Horrez gain, txapelketaren txapeldunak 3x3aren edo Rubik kubo klasikoaren finalean txapel bat eta 2018ko Espainiako txapeldun titulua jasoko ditu. Kategorietako garaileendako sariez gain, parte hartzaile guztiendako opariak egongo dira eta erregistroan bertan emango dira. Parte hartzaile bakoitzak pakete bat jasoko du. Txapelketaren harira bereziki diseinatutako kamiseta bat, txapelketaren poster ofiziala, txapelketan zehar identifikatuta izateko kredentziala, Rubiken kubo bat eta hiriaren informazio turistikoa zein txapelketari buruzkoa. Baina parte hartzaileek ez ezik ikusle guztiek oparia jasotzeko aukera izango dute, sarreran zozketa baterako txartel bat jasoko baitute. Zozketa igande arratsaldean egingo da eta mota askotariko kuboak, posterrak eta kamisetak banatuko dira. Herritarrek politika publikoetan parte hartzeko tresna berriak izanen dituzte. Foru exekutiboak parte hartze demokratikoaren foru lege proiektua onartu egin du gaurko bileran. Politika publikoetan parte hartzeko eskubidea izatea parlamentuari igorritako proposamenen bidez herritarrek exekutiboa kontrolatzeko gaitasuna izatea eta eztabaida prozesuak parte hartze bidezko aurrekontuak naiz gai publikoei buruzko herritarren konsultak eskatzeko aukera izatea dira Nafarroko gobernuak onartu berri duen parte hartze demokratikoaren foru lege proiektuan bildutako neurri berrietako batzuk. Gaurko bilkuran Nafarroko parte hartze demokratikoaren foru lege proiektua onartu du gobernuak, hau parlamentura bidaliko du gobernuak tramitazioa jarraitu dezan. Parte hartzea gauzatzeko tresnak bultzatu, sendotu eta handitu nahi dituen legea da, hiritarrek parte hartzerako duten eskubidea erregulatu eta bermatzeko esparru politikoan, kulturalean, ekonomikoan eta sozialean. Parte hartzea eta demokrazia modu isolatuan ulertu ezin ditugun errealitateak dira, gizarte bat demokratikoa izango da, eskubideak bermatzeaz aparte parte hartzea handiago eta kalitatezko bermatzen duenean. Parte hartzea gizarteak aspaldi burutu alduen eskubidea da, baina gaurko erregulazioak gabeziak ditu. Aurkezten dugun legearekin konpondu nahi direnak. Hauek dira besteak beste nagusienak legealdian dispertsioa eta zaharkitzea, parte hartzea burutzeko kanalean argitasun eza, administrazioentzat betebeharra maila txikia eta koordinazio eta promoziorako organoa baten falta. Patxi Buldainen Maixun bakartariaren ameskizunak deritzon erakusketaren aurkezpena eginda gaur goizean Kondestable jauregian, Iruñean. Patxi Buldain artistaren Maixu bakartiaren ameskizunak izenburupeko erakusketa inauguratu dute goizean Kondestable jauregian.
81 urteko artistak 74 lan kronologikoki antolatuak agertzen ditu, zenbaitzuk tamaina handiko kuadroa dira. Kondestablen erakusten duen lehen aldia da. Erakusketarekin Buldiain artistaren nazioarteko irudia omendu nahi izan da, baitere bere emaztea zenaren Sara Paternainena. Gaur goizean erakusketaren inaugurazio ekitaldian egon dira Udaleko Kultura eta Hezkuntza Zinegotzi ordezkaria Maider Beloki eta Nuria Buldain artistaren alaba eta erakusketaren komisarioa. Azken honek adierazi du erakusketan agertzen diren lanekin islatu nahi izan dutela artistaren bilakaera personala eta sortzailearena. Erakusketa bera 13 sailetan banatzen da, kronologikoki eta teknikaren arabera, idatzi azalpenekin. Artista bezala eman dituen 75 urteak ageri dira bertan. Erakusketa zabali dago Kondestableen azaroaren 18 bitarte astelehenetik igandera, goizeko 9 eguerdiko ordubitara eta arratsaldez 5 9 Patxi Buldian artista 1927an jaio zen Uharten. Bere ibilbide artistikoa erbesteratua zegoela hasi zuen Frantzian 1958an. Bere lehen erakusketa Irunen jarri zuen 1969an. Urte honetan ere gonbidatu zioten Pariseko erakusketa batetik. Honat itzultzen da erabatera 1970an, zehazki Uhartera. Sorkuntza lana irakasle lanekin bateratzen ditu eta esperimentatzen du teknika berriekin edo zaborra gisako materialekin. Gaur egun bere lanak ikusgai daude Paris, Granada, Nafarroa eta bilduma partikularretan dago Frantzia, Milan, Belgika eta Nueva Yorken. Marabillas gaztetxea uste arriskuan berriro ere egon daiteke. Nafarroko gobernuak auzibide hori bertan bera ez usteko jarritako errekursoaren ebazpena emanen du epaitegiako. Horrek esan nahi du, Marabillas gaztetxea ustutzeko agindua berriz iritsi daitekela edozein momentutan. Autoantolakuntzaz guztion artean eraikitako proiektua da egun Marabillas gaztetxea. Edo nork hartu dezake parte, norberaren jardun politikoa zein soziokulturala agertzeko aukera dago. Herri mugimenduen elkargune bada gizarte kapitalistari aurre egin diezaiokeena. Azaldu dute Aldezarreko gaztetxeko kideek. Salatu dute Nafarroko gobernua eta bereziki geroa bai erantzule eginez ez duela hizketarako bat ere borondaterik. Nafarroko Justizia Auzitegiak artxibatu egin zuen gaztetxea ustutzeko agindua, baina Nafarroko gobernuak halakorik ez zuelako eskatu auzia behin-behinean geldiaraztea eskatu baitzion errekursoa jarri zuen auzia istearen aurka. Ebazpenaren aintzinean, gaztetxea usteko arriskoa handitu daitekela adierazi dute gaztetxeko kideek. Atzo jakin genuen, gaur, urriak 10, egingo dela gaztetxearen auziaren errekurtsoaren ebazpena, ez? Eta ebazpen hau aprobatzekotan gertatzen dena da auzia itxi zen momentuan bezala jarraitzen duela, ez? Hau da, auzia desalojo eskaera aprobatuta itxi zen eta berez irekitzekotan desalojo eskaera aprobatuta jarraituko litzateke. Beraz, gaztetxearen eta espazioaren desalojo arriskua era batean erreala izango litzateke, ez? Eta hemendik aurrera ja hasiko garela erresistentzia prestatzen, luzatzen dugula deialdia jendeari erresistentziara batzeko, gure komunikabideetara adi egoteko, hurrengo egunetan deialdiak egon daitezkelako, eta baita ere jakinarazi hau ez dela Marabillas gaztetxearen kontua ez dela kasu konkretu bat, baizik eta geroa baik hartu duen estrategia bat gaztetxe ororen kontra, ez? Bihar daukagu adibidez Lizarrako Sugarra gaztetxearen epaiketa,
eta 31an izango dugu ere hemen Iruñan Txapearen gaztetxearen epaiketa. Beraz, guk ulertzen dugu espazio hauen defentsa erabat legitimatuta dagoela, errepresaren aurka eta errepresaren aurka defendatuko garela. Hasi ginen duela urte terdi edo, bai Iruña herri mailan ja dauden gaztetxeen loraldi eta gero, hainbat gara ja orain, koordinatzen, ez, existitzen da koordinadora bat, eta saiatzen gara kontu bai autodefentsa kontuak eta bai lanildoak batzen eta norabide zuzen batean juten, ez. Eta hori, ziurren eski, hurrengo egunetan egongo diren deialdiak izango dira baita ere batuak. Atzo eman genuen, zabaldu genuen ja desalojo arriskuaren berria, ez? Eta ja momentura ja hasi ziren ja elkartasun keinua jasotzen Euskal Herri osotik, ez? Eta hori indar asko ematen digu, ja ikusi dira Bilbon kontzentra, pankartak ez dakit non, eta gu oso gutxu eta indartsu gaude represaliei aurre egiteko, beste behin. Fokatuz izenburua duen argazki lehiaketak hiriko begirada pertsonalak sarituko ditu. Ez hori bakarrik, 2019 urteko udal egutegiaren diseinuaren parte izateko argazkiak ere aukeratuko ditu. Interesdunek urriaren 31 arte argitaratu gabeko 3 argazki aurkeztu ditzazkete. Iruñeko udalak Zibibox sarearen bidez fokatuz argazki lehiaketarako deialdi egin du berriro aurten. Urriaren 31ko bedetzitan amaituko da epea Iruñan ateratako eta hiriaren gaineko begirada pertsonala islatzen duten argazkiak aurkezteko. Iaz bezala, lehiaketaren epaimahai teknikoak 2019 urteko udal egutegia osatuko duten irudiak hautatuko ditu aurkeztutakoen artean. Argazkiak nahita nahiez argazki paperean aurkeztuko dira 30 bider 40 zentimetroko formatuan. Urbanaren tamaina librea izanen da, baina gehienez ere, 28 bider 38 zentimetrokoa margoztatze materialarekin bat egin dezan. Ez dira onartuko kartoi paseport edo tankera horretako euskarrien gainean aurkeztutako argazkiak. Bakoitzak argitaratu gabeko 3 argazki aurkez ditzake bakarrik. Ez dira onartuko jadanik argitaratutako edo beste lehiaketaren batean saritutako irudiak. Edizio honetan gainera derrigorrean atxiki behar da argazkien fitxategia JPG formatuan, CD edo USB euskarrian, epaimahai teknikoaren lana erraisteko. Euskarri horiek jabei itzuliko zaizkie argazkiak itzultzean. Argazkiak aurkezten dituenek bere gain hartzen du erantzunkizuna irudietan agertzen direnek baimena edo onespena eman dezaten. Argazkiak Sanduzelaiko Zibiboxean aurkeztu beharko dira, hau da Gortari doktorearen plaza zenbaki gabean, astelenetik larun batera goizeko 9 ordubitara eta arratsaldez 5 9. Bai bertan joanez bai posta bidez aurkeztu aldira. Gutun azal itxi batean egilaren datu personalak eman behar dira. Izena bizenak, nortasun agiri nazionala, helbidea, telefonoa eta adina edo jaiotze data. Eta hoiez gain argazkia zein tokitan egin den eta argazkiaren deskribapen laburra. Iaz gogoratu behar da 282 argazki aurkeztu zirela. Epaimahaia argazkilari profesionalek eta Iruñako udaleko teknikariak osatuko dute. Lehen saria 800 eurokoa da, bigarren saria 500 eurokoa eta hirugarren saria 400 eurokoa. Kokapen eta azpiegitura berrien eta 21. mendeko hiriaren hazkundearen argazkirik onenarendako 500 euroko sari bat ere ezartzen dute lehiaketaren oinarriek. Horrez gain 150 euroko 12 sari daude, 2019 urteko udal egutegia osatzeko hautatutako irudien egilentzako bana. Abendurako erakusketa bat aurreikusi da Kondestableen, aurkeztutako argazkirik onenen sorta hautatu bat ikusgai paratzeko. Epaimahaia parte hartzaile bakoitzaren bat hautatuko du, erakusketa irekieta egongo da abenduaren 20tik urtarrilaren 20ra. Urriaren 12tik azaroaren 30 bitarte, ehiza jardunaldiak ospatuko dira. Baztan Bidasoa Turismo Elkargoak antolatutako 26. edizio honetan 9 jatetxek hartuko dute parte.
Baztan Bidasoa Turismo Elkargoak antolatzen dituen ehiza jardunaldi gastronomikoak urriaren 12an hasi eta azaroaren 30 luzatuko dira. Halaxe, jakinarazi duten, urriaren 8an astelehen goizean Donamariko bentan egindako agerraldian. Aurtengo edizioan 9 jatetxek parte hartuko dute, Bortzirietan, Aterbe eta Burlata Arantzan. Palacio de Irisarri, Igantzin eta Etxalarko herriko ostatuan. Malerrekan Donamariko benta eta Baztanen berriz Arizkungo ordoki erretegia albeteko posada, Iruritako olari eta Oronoz Mugairiko urgain jatetxeak. Berrikuntza bezala aurten ehiza pintxoa eta inurrieta ardoa 3 euro terditan eskeniko dute ordoki albeteko posada, olari, burlata eta Etxalarko herriko ostatuan baita Iturengo Tresanean ere. Pirineos Exdim eta ehiza produktuak komerzializatzeko bereziki sortutako Pirines markaren bermea daramate Baztan Bidasoaldeko ehiza jardunaldiak. Baita Inurrieta Arnotegietako eta Berako Errotazar arategiren ere. Baztan Bidasoa turismoa jatetxe guztia biltzen dituen kartela eta esku horria argitaratu ditu. Esku horri hauek jatetxe eta turismo informazio gunetan eskuragarri egonen dira. Baita webikoitza baztanbidasoa.com web horrian ere. Material grafikoko irudi iazko argazki sariduna da Javier Salaberriak ateria. Irabazleak izanik bere argazkia esku horrian agertzen da eta 2 personendako menuaren irabazle da. Bestetik laugarren argazki lehiaketan parte hartu nahi duenak, jatetxe parte hartzailetan otordu egitera hurbildu eta ehiza platerei argazki atera barko die. Gero argazkiak info abildua baztangidoiabidasoa.com elbidera bidali. Irabazleak Baztan Bidasoako jatetxearen batean 2 personentzako otordua dastatzeko aukera izanen du. Elizondon Arras Baztan deritzon marka aurkeztu egin dute. Baztango udalak bertako eragile ekonomiko, kultural eta gizarte eragileekin batera sortutako nortasun egitasmoa da eta fundazio batek kudeatuko du. Baztango udalak hainbat eragile kultural eta sozioekonomikoekin batera Arras Baztan marka sortu du. Honen harira urriaren 4an ortzegun goizean hedabideen aintzinean prentsaurrekoa eskaini zuten Arras Baztan marka elkarlanean egindako proiektua izan da. Hori dela eta aurkezpenean markaren garapen prozesuan parte hartu duten eragileen ordezkaritza izan da. Zehazki Joseba Otondo Baztango alkatea Mikel Altzuar Baztango Zaporeak elkarteko lehendakaria, Maxux Goñi Apopilo elkarteko lehendakaria eta Itziar Luri Labrit ondareko ordezkaria aritu ziren solasean. Ondotik eguerdian, Baztango mugarri berriaren aurkezpen egin zuten Oronoz Mugairin. Arras Baztan marka Baztango udalak sustatutako lurralde proiektua da. Bertako eragile ekonomiko, kultural eta gizarte eragilekin batera sortutako nortasun marka. Marka honek baztandarren nortasuna barne bildu eta herritarrak elkarganatzeko tresna izateko jaio da. Ahaztu gabe, lurralde identitateak eta lurralde marken eraikuntza kolektiboak onurak dakartzala. Bai gizarte arlora, bai ekoizpen arlora, bai eta komunitatera beherare. Eskualdeko garapen integralean modu sakon eta atzera ezinean eragingo duen egitasmonek helburu zehatz hauek ditu. Lurraldean diharduten hainbat sektoretako personen eta eragileen arteko elkarlana bultzatzea. Barne ondare guneak eta sinergiak ezagutzera ematea, herritarren dinamika soziala, ekonomikoa eta kulturala piztea. Eta lurralde mugen barnean eta kanpoan nortasun berezia duen eskualde baten gisara sustatzea. Baztango udalak sustatuta eta Europar Batasunaren FEADER fondoen eta Nafarroko gobernuaren finantziazioari esker prozesu sakon eta parte hartzaileak gauzatu da baiaran. Haren irudiaren eraikuntza kolektiboa sustatzen duten teknikak erabiliz. Helburua izanik, bertako aktibo ukigarriak eta ukiezinak identifikatzea, hau da, aspektu bereizgarriak bermatzen dizkiotenak, ondare inmaterialaren kudeaketaren eta etikaren ikuspuntutik gauzatu da prozesua.
Bide honetan emandako lehen pausua Baztango ondare inmaterialaren bilketaren ustuketa eta azterketa izan da. Iruditeria kolektibori men egiten dioten ezaugarri nagusiak identifikatu alizateko. Horrez gain, eragile zein herritarren ekarpenak ezinbestekoak izan dira Baztango kontaera guztiak ezaugarrita alizateko. Gauzatutako prozesu parte hartzaileen 6 lan saio gauzatu dira. Focus group edo eztabaida taldeen teknikaren bitartez, baita elkarrizketa personalak ere. Orotara, Baztango herri, adin eta profil sozioekonomiko guztietako 60 lagunek egin dute euren ekarpena. Iturri hauetatik edan du eta edanen du Baztan markak. Proiektu honek 2014-2020 landa garapenaren programatik abiatutako diru iturri horietatik 23.631 euroko diru laguntza jaso du. Arras Baztan Fundazioa markaren kudeaketaz arduratuko den erakunde publiko-pribatua da. Gaur egun martxan dauden ekimenak sendotu eta etorkizunean sortu daitezken egitasmo berriak sustatuko eta dinamizatuko ditu. Bere izatearen helburu nagusiak, markaren helburuekin bat egiteaz eta haiek lantzeko konpromiso izateaz gain honako hauek dira. Baztango garapen sozioekonomikoa bultzatzea, bertako garapen jasangarria sustatzea, berezko dituen paisai naturala eta kulturala defendatuz. Lurralde mugen barnean eta kanpoan nortasun berexia duen eskualde baten gisara sustatzea Baztan marka. Baztango paisaia naturala bermatzen duen nekazal abeltzaintzaren produkzio estensiboa bultzatzea. Lurraldeko sektore ezberdinetako personen eta eragileen arteko elkarlana bultzatzea. Eskualdeko interesko gaietan zein kalitateko nekazal, abeltzaintza, turismo eta kultura zerbitzuetan. Fundazioaren kudeaketaz arduratuko den patronatua hautetsi teknikari zein eragile sozioekonomikoak ariko dire elkarlanean. Honela osatu egonen da. Baztango alkatea, turismo eta merkataritza zinegotzia, nekazaritza eta abeltzaintza zinegotzia. Elizondoko lanbide eskolako zuzendaria. Zedernagara lurreko eskualdeko garapen agentea, Baztango zaporeak elkarteko ordezkaria, bertan elkarteko ordezkaria, Baztango artisau elkarteko ordezkaria, Apopilo Baztango alojamenduen elkarteko ordezkaria, eta Pres Baztango zerbitzu turistikoen elkarteko ordezkaria. Azken bi elkarte hauek berriki sortuak dira. Zeroa oso lainotxo egongo da eta zaparada batzuk botako ditu, baliteke arratsaldean ekaitzak ere jotzea. Gauean ateri eutsiko dio eta ostarteak agertuko dira. Hego haizea ibiliko da, arratsaldean tarteka mendebaldekoa. Temperaturan aldaketan dirik ez. Ostiralean hodei arteak goi-lainoekin, hego haizea bizi xamar ibiliko da, temperatura minimoetan aldaketarik ez, edo gutxi jaitsiko dira, maximak nahiko igoko dira. Bederatzi herrialdetako 158 kubo jokalari errekorrak hausten eta 18 kategorietan titulu nazionalak lortzen saiatuko dira ostiral honetan Speed Eskubinen. Publikoa streamingen sartu ahalko da edo errondetara bertaratu ginkana batean parte hartu, modalitate bitxietan lehiatu eta buru hausgarriak erosi. Herritarrek politika publikoetan parte hartzeko tresna berriak izanen dituzte. Foru exekutiboak parte hartze demokratikoaren foru lege proiektua onartu du bileran. Patxi Buldainen Maixu Bakartiaren amezkizunak erakusketaren aurkezpena eginda goizean Kondestable jauregian. Marabillas gaztetxea, uste arriskoan egon daiteke berriro. Fokatuz argazki lehiaketak hiriaren begirada personalak sarituko ditu eta 2019ko udal egutegia irudizkatuko duten argazkiak aukeratuko. Interesdunek urriaren 31 arte aurkez ditzakete argitara gabeko 3 argazki gehienez ere. Eiza jardunaldiak urriaren 12tik azaroaren 30 ospatuko dituzte, 9 jatetxe parte hartuko dute Baztan Bidasoa Turismo Elkargoak antolatutako 26. edizioan.
Arras Baztan marka Elizondon aurkeztu dute. Baztango udalak bertako eragile ekonomiko, kultural eta gizarte eragilekin batera sortutako nortasun marka da, fundazio batek kudeatuko duena.